historia hau, bizia benetan bizia da. Eta nahi eta pentsatu horrelako tokiak ez direla existitzen. Gure herrian, Euskal Herrian, existitzen dira. Hegazki edo satelite batetik gure lurra begiratu ezkero, konturatuko gera, lehena, mendi eta bailara ez du josirik dagoela. Nahitare ezin dira horren berte bailara eta mendi sortu. Badago bailara bat, Gaixipisa eta Bikunisa mendien artean, Sakoneta izenarekin ezagusera ematen dena. Bertan, Parrata ibaia bere ibilbidea marratu du itsasoari begira. Eta bere ondoan, izen bereko herria izasen da, Parrata. Ole! Pentsa, zezako nazatuaren bailara, antenen eta sateliten seinaleak ez direla iristen. Horren ondorio, Parratako herritarrak urruti oso urruti bizi izan dira teknologia berrien ekarpenetatik. Eta horrek eman die nortasun oso berezia eta propioa. Baina, beno laguno, edakit honetak irango duen. Banoa ba plazaran merkantzia banatzen. Oraintxe bertan noa, gure gurasoak zokonetatik eskegitxera. Untzian metxerina eta gazak
nanti caravanas, nanti en la playa, nanti esquiando. Suerte, milikari batzuk zarete. Hemen gure aurrian mantxote, baina gero amatxoen eskutik joan gazeto gera. Gu! Bai, zuek. Amen, zuek gaur eta gu hemen. Izaz, hartu soka eta ez daia sobresalto. Konturatoriko beratxeak zer dira. Horregatik lagunak, gaia seria delako. Xibak ez dio delako eskaintzak edonan egiten. Mengo zuri, hartu guztan, bidaia astera. Martin, sartu barru. Hau, sartu. Venga, Martinillo, etorri barrura. Deno gaudo jarraren barruan, beraz, beto ondo birikiak eta zibertetzen puzgar. Bat, bi, hiru. Beto ondo birikiak. Bat, bi, hiru. Beto ondo birikiak. Bat, bi, hiru. Agur, para esta corrida eta txabaleria! Bagara penderatzi darako dutzi? Ixi zaitez, bagalorearako!
Papi, nunca la vi, Calavera. طريق عمري شخن حبيبتي صون بلاش اللي فكراية لوكان طولة سوانا يدوم تدير مساند قلبك لما يكون دوشك وصامتين يجبرني لحبي في صمت ما يشغل بال إلا نوستالجي Cielo abierto, infinito, campo afuera, quiero que crezcas, camino largo ninguno, cuando una nota acompaña melodías del silencio. Thank you.
atera zu kondoria. Lotxagabe alakoak, aktoen etxera. Ama, gaur irakaslea ezinbestean dentistaren gana joan behar zen. Ez dut ordezkorik izan eta libre eman digute. Ez daki sinistu ala... Nahi badezu deitu behar. Beno, ez dut ama histerika bat eman nahi, baina gogoratu, bederatzetan etxera. Beno, guapa, gero arte. Bai? Zuezin geratu osagarekin teknoko bizak egiteko? Bai, hola da, baina zekaizko eta bilako eta jalosten gelitu gara. Baina, zer diretu behar batzu? Barkatu, baina oso urdurin nagoetan, norbait ez Badik baitari. Bueno, ze, egun aiteken lagunekin afatzeko ordu arte. Eta zergaitik ez duzu hori nago jatunia jarri. Ama, lasaitu zaite. Bola txarra pasatzeko da eta jalosten den modu berba adot. Pero lasarra, baina gogoratu, bederatzetan afatzera. Bai. Bueno, afalor bat ikusiko gara. Bai, etxan ikusiko gara. Zeman posten nahi zaizue ber ikusteaz. Partuko orduak gaurratu ditut, eta zuekin egote une horretan opari egiten da diretan. Harritu egin nago zago honek. Bueno, ze nik hartu? Ikut, goroztu batu. Eta nitxu, bezala nazaren motin hemen. Ez nuke nahi gauza dela handiak izan nahi. Oye, ama, betxiko tokian egongo naizela. Beti berantu iristen zela eta konpoteran ganago, zure tartzen naizela uste duzu gara. Ama, niri inork ez zidan galetu, ea gustuko nuen mendiko etxeatan bizitza. Baiet ba, nien naziren azkena benagaino erabiltzen. Virus lepo dago, papitu, eta garbitzera garro berdu. Porko rietatik basara akabo, zureak egitu. Bai, bitean inditut erosketa horiek, ama. Asko zen merkabagirak internetu zuzkero. Nola? Jakin daiteke nork eman dizu mainen horrelakorik egiteko. Bai, Polentzi, oso arruno bezutaz, etxera iritsi eta platxa guztia gina. Perratxo bat zara. Arribitzi bat, karino. Baina goratu, zapatuan kontzertura gara eta hogei bat ditu. Hau txanta jutsa da, baina... Venga, vale. Bederatzetan afatzera. ea bengoz bakean ez dira ikusten. Tarzio, zuzen bengoz batzeko. Bai, jakizeteko kontatzeko. Fijo! Aurrera ba, kontatzeu. Bota, ba, ez deko bola batzate guztia. Tatxan, zer izango da kontatuko digutena, Polentzi edo Tasio zabalduko du lehenengo ahoa. Alejo, utzi aurkezte lanak egiteri eta mutia. Animo, denominaria soli ditugula. Hala, ema, hasta luego, Tasio. Ni me niño, jakiten. Benetan kultura zartxera naiz, kontatuko duzu bengoz. Iopa gazteak, badakizue Santa Maria kaleko hirugarren zenbakia non dagoen? Ez naiz hemengoa, eta naiz eta nire amak amaikak ez esan nola ukitu kalea, uste dut galdu egin naizela. Nondik zatoz? Horaztakoa naiz, zegoen etxera noa, eta ez du bere kalea ukitzen. Jarraitu mugikorrik, Zanpolazan zaudera eta berak horrengo da zure bila. Sentitzen dut, ez du mugikorrik. Jarrastaren seinalea ez da ungidizten, eta ez du horrelakorik. Ez duzuela mugikorri, eta nola kontutzen Ez dakit... konpontzen, nik ezingo dut mugikorrari bizitz. Orduan, nahi duzu guztiak egotuz. Ez da inor, zuen gainean egotu. Eta una logo gaituz, ea nosaten ere ez. Ez pentsa. Barrasta oso txikia da, eta denok ezagutzen gara elkar. Gure gurasoek, lehi eta besterik ez dute, aginduak emateko. Zuek bai, horrelako, herrialdean, nahi duzuen guztia ingo duzuela. Baizera, Nik eskerrak, plantxa egiten dara, ez da jai. ni barrastan itota sentitzen naiz. Denerak zer egiten duzu. Urdian granat eteten bazaizu ere, urriko egunan, horre gongo da norbait, herriko plazakian, pagara atekin eskuan. Eta nola duzu izena? Martí, eta segur? Nik Tasio. Ni Maria. Jone, Izaz, Alejo, Xuri. Eta ni... Polentzi! Eta egun azken nahi duzunen. Ez, ja, parastan dira, noa. Ba, nebra duzu gara zertezkurek. Tasio, zerbait kontatzen dut. Ni kontatu behar nuena kontatero ze. Martinek izan duelako interes handiagoa du. Nik bera bezala nunik alde du. Askatasuna, zer bere zago. Ba, egia esaten badizuet,
Neuk ere, ez dut oso argi esan nahi duen hitz potolo horren. Askatasuna. Nik horrela, laererik pentsatu gabe palazen munduan, askatasunaren txenean, azterretak ezabatuko nituzen. Gelara sartzeko heldukotasuna tratutxar bezala hartuko duke, eta etxerako lanak gazotasun putxako. Horrela izan da hila. Agur ardu txikiak, agur dute karea, negua eta hori zaztia. Agur! Etxeko komuna nahi dugun denbora beste egotea, gainera doblea, eta iratzarraiak dezagerraztea. Hau da... Amestea! Eskola, 3 eguneko astea. Eta gelditzen ginen egunak lagunekin nahi beste denbora egoteko eta disfrutatzeko. Lagunekin egota terapiari... Onena! Kontu, perka itxina dute, gure etxea eta paradisua. Hone hemen gure askatasuna. Beratziak aspaldiko dute, ato aizera. Bueno, Martin, ea bilatzen duzun aurkitzen ari zirena. Marinatzik kalea hor dago zure motoren aurrean, eta hirugarren zenbakia kalea urtatzera joan dagoela uste du. Mula, letxe! Astu egizan! Laguna! Korrezten dago! Gutuma bota behar dut! Gutun bat? Bidali oso mezua guztatera. Azte egin zait, ez duzu amoikorri. Pero, iturriaren atzean, azten den kalean, hor dago korreoz. Agur bat bat osartan izan. Ez dakinik ba, toki guztietan, egoera, ez didozen badeko. Mantxuari, gutun bat idatziko diola, parrastatik irten bezain pronto, esan dion. Eta idatzi dut, ilusioz beterik egia esaten badut. Gutun honen barruan dago, benetan, kezkatzen dagoena. Mantxua, tipo benetan, aparta da. Bere burditxo horretan, txutxiak badik, munduko jakindura guztia du baitan. Pipa pakete bakoitzaren atzean, aholku. Esaldi, bilura. Momentu honetan, bihotzez, berea da, sumatzen dudan faltarik handiena. Niraban gintzunez gero, bueno, ea korrezta iziko netxea topatzen ditudan. Montre, zenbat izan?
bakoitzak bere egia izango duela. Beno, mugitu beharra daukat, bestela, ene zinua joango. Mantxoak esaten zidan, galdera asko egiten dituela.
Tengo una espinita que marca mi huella. Tengo una espinita que canta dolor flotando. Tengo una fierita gritándome desde dentro. No es mí, no es yo. Tengo una pailita que sopla, no ventila. Mi remolón, mi remolón. ¿Pa' qué? ¿Pa' qué? ¿Pa' qué? Seguir llorando, ¿pa' qué? Si solo son 3 días, mi niña, y nos quedan 2. ¿Pa' qué? ¿Pa' qué? ¿Pa' qué? Joder, zenbat bota zendudan faltan Martin? Berak egiten dikidan galderekin? Norbait, garrantzitsua naizela, pentsaraztera eramaten nau. Ea zoriontsua naizen lan honekin. Ea, akte, libre, sentitzen naizen gurdize honetara lotuta ikusten nagoenean. Nola batu ninduten, parrata herrian, erdalduna, etremina izan da. Beti galdera zuzenak egin, begietara begiratu, eta nire begien dizkira topatu nahi dut. Nola begira zenduen mutiko da. Ziur nago, parratandiko bidean dagoela, eta nik, amorante bat bezala, bere gutunaren zain. Mutiko madarikatua, bezauen la Rusia.
bideo potentea. Non lortuko zuen. Begira zuen bideo bidate, zuri ezala. Bai, honen zertan behar bidate, la hostia, ikaragarria da. Ziur nire eta dela. Zazpireta musika eskola egungo arte aurrea. Ez astu gaur amamaren urteak direla. Oki, klink. Apa, neskak? Kaixo, begira zuen bideo digute, zuri ezala. Nire mugikorrak non fiskatuta dago. Egia, nori bururatzen zaio klase erdian mezuak bidaltzea. Konturatu gabe nuen. Horrela, gelditu ezin duzun impultso bat ezara. Ala, Kaixo, ez konta guri, puini. Leirenek izita konfirmatzean ez duen eta kito. Ala ez errolako zerrikeria, mugikor bari. Bai, ondo da. Gainera, hori ez antxasen. Nire gurasoek ez dute eskolara joete egin nahi, nire mugikorra berreskuratzera. Handagoena, zer da? Egun berzenak? Konturatuen naiz egin, ze, hori? Nor beste da? Ikusten dudan lehen aldia da. Zure mugikorra konfiskatu egin dizute? Kristolako puta, ez da? Bai. Ni inozo bat eskartzen naiz mundutik da. Neue. Gogoratu, gaur, gortuz, daukara. Oki, nike. Eskara, nike, bestela gorputzeko motxila etxean egongo zen. Alejo eta matematik ez. Begiratu zelako bidea bidali direnen. Horlako antza gustatuko nintzena. Olentzi, etxen hartu duzu motxila eta gorputzekoa. Toma, gaur ere fitxa betetxera. Dengi guapa, klink. Jone, gaito, unan, beretan, tipo pena bat da. Noiz ez mezuak bidaltzen dizkin. Mila aliz esan diot, bakean usteko baina ez dago madurik. Perna, pesau, utziko nazu bakean. Usu, amaitxakerritan kantoia. Lortu dut! Zer diozu? Gartzirekin gainditzea. Benetan? Zu behin sortean, nik ez zut perma gainetik etzerik lortzen. Mila aliz esan diot, bakean usteko baina ez dago madurik. Eta nunekin duzu ez ba? Kantoian. Kantoian? Hala da, zer, oso zorte izan izela, ez bat da jendea guztia tokia lehen gozita. Horrela da, bertako hormak amodioz historioz beteta daude. Ba, ez bat dut ina, ez dakit zuzen ere, joten dezinen aitzak atarako, eta ziur nahi horregon izaneko nahi. Seiak zu. Ez ez du durri hau janik ez. Honen aurretik plan bat ez bat dira. Baina, zer plan? Patinatzen apaltuko geratu zertezke. Bai, zera, gero bakarrik, ez dut sartzen. Ba, lentitu zarete kantoia. Egia da, superurtu dira, urkuituko zezen bai. Ziur baiet, zer bari mezuekin. Maria, gero ondan horreta hori eskutuko entrenamendurik. Hau bai duzu, behin. Tazio, gaur ez duzu esku pilota, gure grupo. Hora! Stop, Safi Baraka. Safi baraka, zer da hori? Nahikoa, bukatu da, ara beharrez. Naiz eta zuek konturatu ez, gure taldean lagun berri bat dugu. Ba, nire zait agertzen. Ez da niri ere. Nothing. Missing. Ez, hemen, mundu errealean, zuen ondoan. Buah, que fuerte! Benetan engantzen dutako dela trasto huetara. Nola duzu izena? Itxar, duzu arteiarekin... Gutxi berari asmatzen pitoni zeigorde baten botera dituela. Marti, Hala da! Baina, nola esmatu duzu? Esan dizut pitoni zeigorde baten botera dituela. Basuek... Olentzi? Tas... Alejoa? Bai. Tasia? Uxudi? Jone? Maria? Izasku? Bai. Joe, Martin, dena jakitu gaituzu eta gainera asko. Beno, pasatu zerbida talde sartzeko. Sentitzen dut. Ez du mugikorrik. Beraz... Zer? Gatu egitzaizu. Eskola, konfisatu egin dizute. Lapurtu! Zure familia desahuziatu, etxetik bota egin dute eta zuk kale gorrian zaude.
Kanpoterra zera eta rentik ez duzu denborarik izan mugikora erosteko. Hori da, beste kontinente batetik zatotu mugikorren zimaz operatu bat. Zituko gara denok, erre Dios, ea berak zer esaten duen. Beno, egia da ez nizela gertatua, baina ez pentsa oso horretik natoretik, marrastakoa naiz. Eta ez duzu mugikorrik? Gaitxipitxa eta pikuditxa mendiek satelitaren seinalea oztopatzen dute. Eta zuen trastuek ez dute zertako balio. ¡Guau! ¡Barrasta is independent! Barrasta izuri! Eta zer egiten duzu hemen nengoiz? Froga bat dut, bertako musika eskola. Eta bakarrik etorri zara? Bai, etxekoekin azerretu egin naiz. Beti gainean ditu alako. Eta bakarrik etortzea dut. Eta gurasoek onartu izuten? Barrastan dituta gaude erritik irteten edozein gauza egiteko. Oso zerbitzu gutxi daude, eta ez diate trabalarrik jarri. Ziur nau, eurak ere jokatean edo dela mitaz. Haizea behar dut. Haizea. Eta ez gara narri galdetzea zifrola dugazu. Kantuan egin behar dut. Froga gainditzen badut beka bat emango diote New Yorken ikasketak egiteko. New Yorken? Bai, aldeatik kristolak minuz egiten dit. Barrastatik alde egin nahi dudalako. Ja bestetik... Beldur da ez. Ez dakit, etxetik kanpo nola moldatuko naizen. Link, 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 Link. link, link, link. Ordua da, berandu dugu, Beno Martin, dago. Sorten izan! Ez izan beldurri. Egizuna. Haupa Martin! Gora Barrasta! Gora Barrasta! Solo padrilla bazarete! Guazen azkar, orain berandu dela eta parte kolektiboa jango dugula. Agur! Eta bidali akazpira... Beno, ez da bidali. Beno, nik ere inburdia mugitu beharko dut. Bestela, ene zinua jango. Ea ba... Ni hemen dago beraz... Handik joan behar naiz. Benetan, tia Mado Elisa aparta da planoak egiten.
you feel agitated like God really thought, oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. She knows like I'm not done. She grants my wishes like I do, and I'm up to you. Yeah, yeah. 'Cause I'm brothers and all I'm in that magic one. All these other girls are tempting. Que se lleven los vientos estas coplas que yo canto, tal vez así te apiades de este ser que te ama tanto. En un vuelo acércate, palomita mensajera, y dile en la orejita que mi amor no es para cualquiera. En un papel de carta explicarte yo he tratado, pero todas las letras con mi llanto se han borrado. Dame tu amor, vidita, te pide tu enamorado, que siempre ha de esperarte, solo Dios sabe hasta cuándo. Cause inside out is wicked and wicked and wicked and whack. I come stepping with something pumping to keep you jumping. R&B, rapping, bull crap is what I'm dumping. Ain't nothing soft about crisscross, we all like. So when they ask, do they rock, say believe it. Jump, jump. Come back down and make you jump, jump. I got it back and make you jump, jump. Crisscross and make you jump, jump. Jump, jump. Come back down and make you jump, jump. I got it back and make you jump, jump. Crisscross and make you jump, jump. I like my stuff knock it, knock it. I love it when it goes like chock it, chock it. The D-A-W-I-M-A-C. Yeah, you know me. I got you jumping and bumping and pumping, moving all around. G in the mix, I'm ready to step back. They try to step to the max, then they got chat. To the back, you be putting your years. That's coincidental. Act like you know it, don't be claiming that it's mental. Two good kids with a flow you ain't never heard. Ain't nothing fake, you can understand every word. As you listen to my new smooth melody, the daddy makes you J-U-M-P. Jump, jump. Come back down and make you jump, jump. My daddy not gonna make you jump, jump. Crisscross and make you jump, jump. Jump, jump. Come back down and make you jump, jump. My daddy not gonna make you jump, jump. Crisscross and make you jump, jump. Now, the formalities of this and that is that crisscross ain't coming off wet. And for all y'all suckers that don't know, check it out.
Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Egia esan ez dakit, baina laizpadani beti dara masoka. Ez dakit zerbait, baina zu ere urrutik bizitzen zara.
Mendeetako patxada apurtuz, gizakia ikaragarrizko lasterketa batean hasten da.
Hortik guraso, azken 20 urte honetan, banketxarekin edukitako diru mugimenduaren ageria. Uraren, ikastolaren, kotzaren eta maileguaren faktura. Vida la vida. ¡Era la vuelta! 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 Vida. Iritsi da urteetan beteetan itxaroten egon garen momentua. After they took I from the bottomless pit, but my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you hear to sing songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Emancipate yourselves from mental slavery. None but ourselves can free our minds. Have no fear for atomic energy, 'cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. Won't you hear to sing these songs of freedom? That's all I have. Redemption songs, redemption songs, redemption songs.
got to fulfill the book. Won't you help to sing these songs of freedom? It's all I ever had. Redemption songs, all I ever had. Redemption songs.